Funtzio honetan, propietate hau erabiliz, funtzioa idatz daiteke beste modu batera, eta errezagoa izango da deribatzeko. Hau da, logaritmo zenbakitzailea, ken logaritmo izendatzailea. Honela, fx idatzi dugu kenketa moduan. Baina oraindik ikusten dugu beste propietate hau erabil dezakegula. Hemen, logaritmoaren barruan berretzaile bat agertzen dalako, berreketa bat agertzen da. Beraz, berretzaile hori biderkatzen ipiniko dugu logaritmoaren aurrian. Eta funtzioak beste itxura hau hartzen du. Oraindik errezago deribatzeko. Gure funtzioa orain kenketa moduan adierazita dago. Gai bi agertzen dira, hau eta hau, beraz funtzioa deribatuko dugu, deribatzen lehenengo gai hau, eta gero deribatzen bigarrena. Baina lehenengo gaia deribatzeko ikusten dugu konstante bat dagoela biderkatzen funtzioaren aurrian. Beraz, konstantea biderkatzen uzten dugu aurrian, eta orain deribatu behar duguna, izango da gainontzekoa, logaritmo 3x ken 5. Ken, eta hemen deribatu behar duguna, da logaritmo x. Hiru bider, eta orain deribatu behar dugu logaritmoa. Logaritmoa deribatzeko, orain bai deribazio erregela hau erabiliko dugu, logaritmoena, eta dakigunez egin behar dugu. Deribatu logaritmo barruan dagoen funtzioa, hau da 3x ken 5 deribatu behar dugu, bere deribatua 3 izango da, zuzenean ipin daiteke, eta zatitzailean funtzioa bera, logaritmoaren barruan egondana, deribatu gabe. Bider bat zati, eta orain logaritmo nepertarra a. Baina logaritmo honek oinarrian 10 zenbakia du. Beraz, logaritmo nepertarra 10. Ken, eta bardin, bigarren deribatu honetan, zenbakitzailean deribatu behar dugu x, izendatzailean x deribatu gabe, bider bat nepertarra 10. Orain, 3 deribatzen badugu 3x ken 5, emaitza 3 da. Eta zatitzailean 3x ken 5. Bider bat zati nepertarra 10. Ken deribatzen dugu x bat. Zati x, bider bat, zati nepertarra 10. Biderkagai komun moduan atarako dugu bat zati nepertarra 10 hori, errepikatzen dana gai bietan, eta geratzen da. Hemen 3, bider 3, bederatzi izango litzateke, zati 3x ken 5. Ken bat zati x. Zatitzaile komuna ateratzen badugu, kenketa horretan, zatiki algebraiko bakarra ipintzeko, hau izango litzateke zatitzaile komuna, eta hemen geratuko litzateke bederatzi ken x, eta hemen ken 3x kontuz gehi 5. Beraz, azken emaitza, bat zati nepertarra 10, 6x gehi 5, eta zatitzailean biderkadura eginda 3x karratu ken 5x. 6x gehi 5, zati nepertarra 10, bider 3x karratu ken 5x.